Gehiago, bueno, guk hone, inber dituguna da, azkenean gaur natxoak inber ditugu. Baizea, natxoak, ez altzen. Maiatazteken harto irin gorritu, tatata. Atzokoak ino hain didaka, Osea, jendea esaten, konfiantza hartzen azea jaion eta ja errak sartze izkizu, bai, holan, egunero. Baina ez dela, motzagi, hau nola gelituko da, por sekula sekulorum, natxo. Topotoak. Hoixe, topotoak prestatuko ditu, natxoak. Etxean eitea badao, hemen gaur egun dipeatzeko, pikatzeko erabiltzen dira, ohikoa dira, eta ingo duna hori. Etxean eitea posible da, jaionek erakutsiko digu nola egin. Hortarako zer... Topotoak, ama topoto. Hortarako zer erabiliko duen? Harto irine, hau bertankoa da, gurea, euskaldune, gero polenta daukegu, polenta, bueno, kuskusan antzera izaten da, ez egosi eta gero lako... Italiarrak erabiltzen dute asko, hau Argentinan asko, italiarrek handik pasata, eta hau egiten dute beraiek normalean egiten da kozinatu, eta gero, esnekin, urarekin da, osten usten da, gero, onjuak, hemen ingen du, onjuakin, pinazikin, da horrela, ostutzen utzi, eta ero lan adreilu antzekoak atea, eta plantxatik pasata, eta oso goxua, gaina gurina desente eramaten du, hori izaten da polenta jateko era ohikoena. Hoi da, eta, natxoen kasu honetan natxori botako diogu, eta hemen dauzkegu koiara terdi irine, gari irine. Saiestu nahi baldin baduzue garie, aukera daukezue harto irin findue botatzeko. Honek pixkat lehundu ingo dio eta pixkat biltzenen lagunduko dio, ze, Ura irakiten behar dozu, hori da, irakiten edo ia irakiten. Urrengo paso esan, ze falta da, ura irakiten, bale. Gure eskualdeko piper hauts gorrie. Ikusten duzuen bezala, topotoak edo natxoak euskaldundu ingo ditu, era bat. Bueno, bere sortzailea, jaione, abizen euskalduna zeukan, Anaia. Anaia. 1903an. Mexikon asmatu zituzten, gozu galdari batek. Ignacio Anaia. Ignacio Anaia, Eta, lakizo izena nondi datorkion natxoana. Ez, billo, izena nondi? Bitu. Antza denez emakume batzuk, edo, hola, goikarguko batzun emakumek edo joan omen zien Ignacio Anaian jatetxera zehozer jatea, eta ez omen zeuken hola apartekorik eskaintzeko, eta topotoak, beste saltza batekin eskatu. Eta emakume hauek, nola izena du, galdetuzun, komo se llaman, eta berak ulertuzun, berari galdetu ziotela, eta, Nacho, Ignacio Nacho. Bere izena. Hoi da, eta hortiken, Nacho. Nacho gelditu da. Egi esan ezun erregistratu, ez errezeta ez izena. Eta bere semen bat, saiatu izan da abokatukin eta eskubidek eta hor onenak lortu nahien, azken finean, xoxan atzetik, baina ez du lortu. Gure neurririk ez dau, hau taloan antzera, joango ga pixkat ikusten, ez testura hartzen duen, zenbateko sendotasune, eta gero beharko duna, da eskutan ez itxastea. Hau da, pixkat hemen bola itxiko garaien ez itxastea. Hortarako, gari irine edo harto irin findu edo harto irin bera botako deu maien eta hor landuko deu. Bola. Hau ez frejituta, bitu hori, betiko natxoak ero topotoak, frejituta iten die, baina hori labean ikia ongo zan, ez, nik uste dut. Ez dakiz nolako testura geldituko litzeken, baita ere zartagin, eta zartagin inda bataloan antzera gelditzen zaizkio beltzune batzuk, edo frigituta. Topotoak martxan daude, jadanik, bitu, ez zaigu eskutan itxasten, eta momentu honetan sartuko deu berriz, lehen erabili deun ontzin, eta tapatuta utziko deu 15 minutuz. 15 minutu pasa ondoren ingo deu. Arrabolakin luzatu labeko paperan arten, atzen genuen teknika berdina erabiliz, eta gero ingo ditu irukitxoak, da gero izoz gaiura. Luzea da baina merezido, benetan, Beitu, ikusi, talo hain deu. Abig talo. Izan liteke, hoi da. Julen altzelai ez da hau kompetentzia, lasaion, Orduan, behin zigorren gustorako finegoa beharko luke izan, baina nire ustez ongi dau. Eta gero honen jarraian ingo deu sardeska batekin edo sardeska txiki batekin zulotxo batzuk ingo dizkigu. Eta ondoren iruki formak eman. Eta ero garrantzitsua urrengo pausue? Izozgaiura ordu betetxoz gogortzeko. Eta gero ingo ditu
frigitu. Ez baldin baduzue denbora hori izozgailun izateko edo eukitzeko, presaka bazabiltzete ateratzen die, bere horretanin eta ateratzen die. Baina, guk prozedura ondengo. Hori da, ze, erresagoa ere bada, izoztuta eskutan hartzeko eta puskez erresagoa da. Natxoak, benetan, hori gukiko dituna, frigitu ondoren. Olako labeko erretilu batean, gazta bota. Labean sartu, eta legunean pizza egin dunean, irudi hori, holan hartuta, hemen gazta hola luze inda, eta lehen honeko barbikiu saltza horrekin. Hola ikusi bartzena hori. Buah! Bitu, hau izozgailura eramateko joango ga beste guztik ere bai luzatzen, prozedura berdine jarraitzen, eta urrengo kapa edo jartzeko, hemen gainen jarriko diogu eta gero goaz tapatzen. Estaltzen eta dena ordutxo bat izozgailura. Osa, izoztuta egon behar du. Bai jaune. Bat, bi, eta... Tatxan! Horein, ja? Bai, venga ba. Tatxan! Ikusi zuen? Hau berotu da, orduan, venga. Olioa ongi berotu. Gatza eta piperbeltz ez bota, Bota, usten diezu, pixo botatzen. Zer remedio. Bixi. Gero zuek etxe nahi duzuen hain zuen gustun arabera. Fuerte xogoa ez, gatza gehiago. Ondo. Bai. Bueno, lagunok, utzi guzue guri hauek fregitzen guten, eta listo, Eta bere alagaz zuekin. Hori da. Bida, ia bukatzear gaude. Bueno, hemen dauzkazue gure topotoak, gero natxoak, eta esan dakoa, betiko natxoen errezeta izango zen hau, gero gazta bota gainetik, labean sartu, eta gazta urtu ingo zen, da erolako saltza, barbako saltza batekin eroa, ateatzea, eta hau da gure proposamena.